Laster, prentzaurreko bat egingo dugu, eta prentzaurreko horretan, honako testu hau mailatuko dugu. Eike Euskal Herriko ikasleen guraso elkarte, BIE, bigarren hezkuntzako zuzendarien elkarte, eta SAREAN, lehen hezkuntzako ikastetxeen elkartea, hiru erakundeek antolatu dituzte gaur hemen, bildu gaituzten hezkuntza digitalaren lehenengo topaketa hauek. Hiru elkarteok osatzen dugu Euskal Eskola Publikoa gaur bihar foroa. Eta honi esker, eta ekimen honi esker gaurkoan, eskola digitala ardatz moduan hartuta. Aurreneko topaketa hauetan bildugaren eragile, enpresa, argitaletxe eta kolaboratzaile guztiok, gure gogoa eta konpromisoa agertzen dugu honetarako. Bat, hiritarrei eta gizarteari helarazi, hezkuntzaren digitalizazioan sakontzen jarraitzeko beharra. Jakinda, honek hezkuntza arloko instituzio, hezkuntza, gizarte eta eragile ekonomikoen elkarlana eskatzen duela. Bi, hezkuntza digitalaren topalekua izeneko foroan parte hartu modu jarraituan. Helburu hauekin, gure ikastetxeetako ikasle guztiek kompetentzia digitalak lortzea eta garatzea. Hiru, modu aktibo, zuhur eta arduratsuan elkarlanean aritu ikastetxeetako baliabideen digitalizazioa lagunduko duten jarduera eta formakuntza planak garatzen. Eta egungo material kurrikularraren transizioa birpentsatzen. Lau, ikasle guztien eta euren familien inklusibitatea lagunduko duten mekanismoak ezarri. Ekitatea eta berdintasuna bermatu eta edozelako haustura digitala galarazi. Irekita geratzen da dokumentu honin atxikitzea etorkizunean ere, hezkuntza digitalaren topaleko izeneko foroan parte hartzaile moduan. Hauxe da, prentzaurrekoan, mai gainean jarriko dan dokumentua. Eta hau esan da, kasi-kasi, hasierakoak egin ditugula. Aurretik esan dagoa, ongitorri danok, hezkuntza digitalaren aurreneko topaketa hauetara, Euskal Eskola Publikoa katolatutakoa, eta zer esan, biba zuek, gaur behunarekin, hemen izatearen. Eskerrik asko!